and lift off for the final launch of Endeavour, expanding our knowledge, expanding our lives in space. Aurrera eraman asmo guztiak orain da, orain da, orain da. Hiru, bi, bat, guazen! Egiten ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Orain anu note da gozatzeko aukera.